Guztiontzat beharko lukeen mundua eraikitzeko bidean, bizi poztu zaitez. Denak dugu zer eman, baita zer jaso ere. Asko zarete bizi poztu zaretenak, jaso eta emanez voluntario lanetan zabiltzatenak, eta oraindik askoz gehiago izan gaitezke. Bizipozako elkarteek behar zaituzte. Zuk ere voluntario izan nahi duzu? Egin zure ekarpena, denbora eskainiz edo ekonomikoki. Bizi poztu zaitez!